taldearen tributu konzertu altelatutik eta urte betetze tartako laureun taberrogeita marzati horra gazte diaren etxearen larun baterako gombita erritarrei berrogeita margarren urte betetzean. Iruñak zortzi istripu bir sortu ditu bide publikoan eskala naturalean, erritarrei gogorazteko istriputasak guztion ardura dela. bi urte eta erdiko espetxe zigorrezkaera era San Ferminetako talde bortxaketako biktimaren nortasuna ezagutarazteagatik. Koru gobernuak eta estatuko gobernuaren ordezkaritzak Nafarroan inmigrazio arloko gai ezberdinak landu dituzteen. Jose Maria Ierdi lendakari ordea, hipotekek kaltetutako kiden plataformetako ordezkariekin elkartu da, etxe bizitza eskubidearen inguruan neurriak kontrastatzeko. Mila bederatzireun togeita amasiko kolpen militarreko amasei biktimen gorpuzkinak aurkitu dira olakaz liketan. musika martxan gazten dako jaialdiaren bigarren edizioren aurkezpena eginda gaur goizean gaztediaren etxean. Urriaren irutiko geita laura jokatuko da bigarren bersokabi sariketa emezortzi bersolari gazterekin. gaurko titular nagusiak aipatuko ditugu. The taldearen tributo kontzertua teilatutik eta urte betetze tartak berrego, zati horra gazte diaren etxearen lanun baterako gonbita erritarrei. Berrogeita margarren urte betetzean. Gazte diaren etxeak berrogeita urte beteko ditu. Duela bosa marka ireki zituen ateak iruñan. Urte horretan Amerikako astronautak ilargira iritsi ziren bi unibertsitatek bat egin zuten sare digitalaren bidez estatu batuetan. Frantzia konkorda probatzen ari zen eta musikaren historiako laukote Britainiar ospetsuenak bitelsek azken kontzertu publikoa eman zuen agertoki bere batean bere enpresa diskografikoaren teiatua. Iruñan oso presente dagoen erakundearen urte betetze biribilari keinu eginez, gazteleren etxean izanen da larun batean Liverpooleko Beatles delakoan saritutako Flaming Sackers taldearen tributu konzertua. Taldekideak ekitaldirako behar bezalako jantziez atonduta eta Britainarrek erabiltzen zuten profil berberaz instrumentuetan. Eraikinaren teiatua laua izanen da konzertuaren agertokia behar den bezala. Bertan izanen dira ikusleen artean horren arkitektoko bat Estanislao Kuadra Sanzedo eta udalaren ordezkaritza Enrique Maia Alkatea buru. Gainontzeko herritarrekin batera parte hartzen alko dute konzertuan ez ezik aurreko ekitaldi sortan ere bai. Gazteriaren etxean eta zangozakalean zakalean DJ Revival girotze kontrakulturala eta bake egiteko lantegiak fotokol gunea eta irurogeiko amarkadako flowers power mugimenduko hipiak bihurtutako antzesle zein animatzaileak. Eta noski, tarta bat izanen da festan, metro bat baino gehiagoko garaiera izanen du eta kandela guztietarako tokia zalantzarik ez. Eraikin horren jaiotza, iriarekin ospatzeko iruñako dalak egindako proposamena. Espainian horrelako lehena izan zen gazteiaren etxea izateko beraria eraikea, Frantziako ereduari jarraikiz. Alaber, ekitaliak erabiltzailen historioa ibilbideare, gogoan izateko balioa izanen du milaka iruindarrena, tartean ta batzuk oso ezagunak direlarik. Bertan eskaintzen diren zerbitzuei begirada bat emateko unea ere izanen da, bosa markadako gizarte bilakarara doitu baitira. Hoiek horrela, urte betetzean izanen dela berretsi duen, beste gonbidatu bat Manuel Anton Ailonda, gazteriako ordezkaria, etxea eta horren proiektua egin ziren garaian aurkeztu dituzte larumateko urte betetze festari buruzko xetasunak eta datozen egunetako jarduerak Arturo Lekunberri gazteriako zinegotzi bereziak Ana Parodi gazteriaren etxeko arduradunak eta Ane Morenok, zein Ane Zabaltzak urte betetze festan parte hartuko duten erabiltzaileen ordezkariak. Eraikina Nafarroko gobernukoa da, udalari lagatakoa hogeita mar urtez baino gehiagoz. 2006an berritu zen itzarmen baten bidez. 2008an, Dokomomo Iberiko saria zuen, hogei garren mendeko arkitekturari egindako ekarpenagatik. Iaz eskenitako zerbitzuen erabiltzaile izan ziren, larogeita amasei mila zortzireun lagun, eta berreunta irurogeita kastaro lantegi erakusketa zein askotariko ekitaldiak programatu ziren etxean. Egunotarako programatu diren bizitetan lehena eta instituzionalena izan da batzordeak egin duena, baina herritar guztiek adina gora bera izanen dute ibilbide hori bera egiteko aukera, aste honetako arratsaldetan. Astearte eta ostegunean seitan bizita gaztelaniaz eginen da eta asteazkenean ilak bia euskaraz, ordu berean. Etxearen atondoa izanen da topalekoa itzordua, baino bos minutu lehenago bertaratu beharko da eta ibilbideak non azalpenak emanen baitira. Berrogeita bos minutu iraunen du gutxi gora bera. Bizita aukera aparta izanen da etorkizuneko erabiltzaien ikusten alko dutela, zer eskaintzen duen gaztediaren etxeak. Ja da bertako zerbitzuak baliatu zituztenentzat beren garaitik gaurdaino izanen izan diren aldaketen berri zaileko modua izanen da eta herritarre oroar, iriko gaztek izan duten bilakaera ezagutzen halko dute, ala eraikinaren bitartez nola bertan eskaintzen diren edukien bilakaeraren bidez. Bestalde urriaren bostan larumatarekin etxeak ateak zabalduko ditu eta oroigarri gisara larogeita bost minutuko ikusentzun ezkoa proiektatuko da etengabe bertan jasota iruñeko udaleko gaztederen etxeko aintzinako irudiak larogeita marreko amarkadatik 2006-ra hartutakoak. Hoien bidez ikastaro erakusketa, kontzertu, musika taldenen segu antzerki eta rollokoetan izan den bilakaera ikusten alko da. Eta erabiltzaileen dako nola baiteko erronka ere izanen da beren burua aurkitzea bideo horretako fotogrametan. Urte hurren festa urriaren bostan larumatarekin ospatuko da, seiretatik amaretara, aintzinako garaia gogora ekartzeko urte betetzea izanen da, iraganera biraiatzeko gombita. Arratxalde osorako askotariko jarduerak programatu dira gaztediaren etxean. Ospakizunaria siremateko zenbait agintarik eta etxeko erabiltzaile gazten ordezkaribatzuk hartuko dute hitza eta zorionak zuri abestu ondotik tartaren laureunta berrogeita marzati banatuko dira ostore, Xantilli eta gorringoz egindako bikakotx berrogei bider batkakotxo gehi metroko tartarenak alegian. Gero zangoza kalea zirkulaziorako itxita egonen delarik DJ saio bat hasiko da, berrogeita marru urtez ametxetan izen burupean. Atika FM irrati sozialeko di batek etxeko historiaren amarkada guztietako gazten zate referente izandako musika jarriko du girotzen laguntzeko en la txazena antzerki taldeko antzesle gazteek eta ler titxe elkarteko animatzaiek. Gazte diren lan egin hori bi bitalde parte hartuko dute, jipi jantziez festa kolorez blaitzeko jakina publikoari ere gonbite egiten zaio egoerarekin bat jantzeko urte betetzeko albunerako argazkiak egiteko fotokol bat egonen da eta mota guztietako osagarriak eskura Betaurrekoa kapelak kile ordeak eta bar Urte betetze beresionen urrengo mugarri zortziretatik aurrere iritsiko da, irurogeikoa markadan Beatles banda Britannia ra markadako talde miretsi eta ezagunena bihurtu zen, salmentetan izandako arrakasta handiagatik ez ezik oraindik ere baduena, rock eta pop generoetan inspiratuta sortu zuten musika kritikariek babestu zutelako ere. Milioika disko saldu ondotik azken konzertua eman zuen mila bederatziren eta irorogeita bederatzean, teiatu lau batetik, bi urtetik geroago taldea desegin zen. Gertakari horri keinua eginaian urte horretan ere ireki baitzen gazteiaren etxean. Iruñeko udalak musika itzordu horren berredizioa prestatu du bertako teilatu lagu artean. Flaming eskars tributu taldearen eskutik. Taldekideak behar bezala jantzita top moderako horraiskerez eta Liverpoolekoen antzekoen instrumentuez saiatuko dira bere garaian musika itzordu mitiko horrek lortutako arrakasta bir sortzen. Kataluniatik datorkigun bandak bitez zaldaren berreunta berrogeta markanta baino gehiagoz osatutako errepertorioa dauka, eta dozenaka konzertu eman ditu Europan barnako biretan. Iruñeak zortzi istripu sortu ditu bide publikoan eskala naturalean, riterrei gogorarazteko istriputasa guztien guztion ardura dela. Udala eta Nafarroako aseguru artekaritzako elkartea elkarlanean ari dira irian istripuak prebenitzeko kanpaina honetan. 2008an, 2008 azpiron da istripu izan ziren. Mota ezberdinetako zortzi istripuren bir sortzia eskala naturalean, hori da iruñako udalak, eta Nafarroko aseguru artekaritzako anakose elkarteak, iruñeko bide publikoaren zenbait kaletan eginduten esku hartzea. Erritarrei gogorazteko istripuetako asko saiestu daitezkela eta hala oinezkoek nola gidariek erraix uler eta kontuan arditzaten zurtzi batek izan ditzakeen ondorioak. 2000 an udal zaingoak 2000 berrogeita mairu istripu erregistratu zituen eta hoien ondorioak posildako eta larri zauritutako berrogei lagun izan ziren. Gainera, istripuen guztizko kopuruaren erena baino gehiago, gidariak arreta galtzeagatik edoaren aurrikuspen trebetasun faltagatik gertatu ziren. Enrique Maia Iruñako alkatea Javier Labairu herritarren segurtasuneko zinegotzi ordezkaria, Javier Goia udaltza inburua eta Silvia Majo Nafarroko asegurua arte karitza elkarteko lendakaria arreta galtzearen ondoriozko iraultze istripu baten simulazioan izan dira agertoki hori, paratu baita Carlos Irugarrenean, arrieta kalearen pareana. Udalak eta anakosek herritarrak animatu nahi dituzte gaia sare sozialetara ere eramatera. Iruñak seguru gidatzen du zein Pamplona konduze seguro tral hitzak erabiliz. Xede Arturi gero eta persona gutxiago izan daitezen alako estid, estadistiketan parte. Kampaina hori Iruñako udalaren profil sozialetan ere ikusaraziko da jarduketari istripuen prebentzio irigunean izen burua jarri zaio eta algaz komunikazio agentziak diseinatu du amar mila euroko aurre kontuaz. Ekimena bultzatu duten entitaten artean banatua. Kale ekin proposamenak iruñako udal zaingoak iriari buruz dituen istripu estadistikak ditu oinarri eta simulazioak non paratu diren eta auzoietan gehien izaten den gertaeraren arabera egokitu dira. Gogoetarako proposatu diren lau ardatzak hauek dira. Alkolaren eta beste droga batzuen konsumoa, abiadura desegokia arreta galtzeak oroar, eta beresiki mugikorren erabilerari lotutakoak eta arrapaketak. Lau kausa hoiek onelako gora berak sorditzakete. Galtzadatik irtetea beste ibilgailuak edo altzari publikoa jotzea, ziklistekin talke egitea, oinezkoak arrapatzea eta erortzea. Hoiek guztiek bide publikoa arriskutsu bihurtzen duten. Begiz ikusitakoa uka ezina da eta hori abia puntu harturik desguazez lakabainak tik istripua izan duten amar ibilgailu ekarri eta irian paratu dira goizian zeharra agertoki kuadro gisa. Carlos Irugarrenako irautze istripuaz gain beste irautze simulazioa badago Arga Ibaiaren kalean. Eta Irugarren bat, Katalunia kalean. Ikusi duzu azken WhatsApp alako izketaldi batez asten da maiz gerora istripua ekarriko duena arreta galtzea. Simulatutako istripuen kausak agertoki bakoitzen ageri dira idatzita, tamainan dian imprimatutako bumbulotan euskaraz eta gaztelaniaz. Ondoan lur gainean kolore indarsuko bi piramide non-estadistikak eta mezuak jasotzen baitira. Tupustean gertatzen da bizitza oso eman duzu hau zuten zergatik erabiltzen duzu mugikorra gidatzen ari zarenean, jaz iruñan zortzireun eta bat personak izan zuten istripua arreta galtzeagatik, ez egon, estadistikaren barruan. Aseguru artekariek iribideetako istripuei erantzune ematen diete, laguntzen alt zaituzte baina ez egin nahiko nahiago lukete, hori da pauta orokorra non mezuak eta estadistikak elkartzen baitira. Istripu simulazio guztia bide publikotik isolatu dira, segurtasuneko esiaz eta zintazetako eta udal zaingoak hautatu ditu agertokiak leku ikusgarrietan jarrita baina oinezkoen zein gidarien zirkulazioari ahalik eta gutxien eragiteko bilatuta. Udal zaingoak 2.000 berrogeita mairu istripu erregistratu zituen iruñan 2.000 hemen zortzian oietako, euneko irurogeita bederatzi kakotx zortzi iru tipologiari lotzen altzaizkie atzeko talkak seireunta irurogeita mar, aparkatutako ibilgailoak jotzean seireunta hogeita mar, eta aurre edo albo talkak seireunta hogeita lagu. Urrengo kategoria ukitu doidoiak dira, berreunta bederatzi erregistratu zirelarik. Badira ere beste kauza batzuk nola erorikoak laro geita mar, galtzadatik irtetea iruro geita mairu, ziklistei egindako talkak iruro iru, eta sailkatzen zaiak diren beste batzuk iruro amasei. Bestalde autoek edo bizikletek egindako eunta berrogeita malaua arrapaketa larritasun maila berdinetakoak, zenbatu di zireniaz iruñan. Arrapaketa guztien kasuen euneko berrogeia ziklistak izan ziren biktimak. Istripu guztietatik ia erena, bederatzire unta mar, galerek edo gitariaren aurrikuspen zeintrebezia faltak eragintzituzten. Istripuen bigarren kausa dokumentatua erreia aldaketa modu desegokian egitea izan zen irureuntirurogeita mazazbi istriputan. Eta irugarrena seinalei edo semaforoi men ez egitea berreuntirurogeita magos kausa. Baina kausak askotarikoak izan daitezke segurtasun tarte ez gordetzea berrogei atzera martxan zirkulatzea berrogeita, berreunte berrogeita iru, eta sustantzia estupefazienten edo alkolaren eraginpean gidatzea eunta hogeita mairu beste Ondare publiko zein privatori eragiten zaizkien kalte zarago, iztribuetan biktimak izaten dira. 2.000 emezortziko, 2.000 zazpireunta berrogeita mairu istripuen emaitza hause izan zen, bosildako eta zaurilarriak izan zituzten berrogei laguno. Gainera, iaz bide segurtasunaren aurkako laureun delitu erregistratu zirena. Bi urte tardiko espetxe zigore eskaira Sanferminetako talde bortxaketako biktimaren nortasuna ezagutarazteagatik. Bi urte eta erdiko espetxe zigor eskaera Sanferminetako talde bortxaketako biktimaren nortasuna ezagutaratzeagatik. Fiskaltzak alaber 2.000 20 euroko isuna eta 5.000 kalte ordaina galde gindu. Fiskaltzak zintzotasuna moralaren aurkako delitua egozten dio eta sekretuak agerian uztea. Barcelonakoa da, berrogei urte ditu eta Ministerio Publikoaren arabera legioaren jarratzailea da. Biktemearen datuak eta irudiak, foro paralelo.com webgunean argitaratu zituen beti ere fiskaltzaren naburuz, gazteari iseka egiteko eta ezin egon morala eragiteko. Irudiok eta datuok ja da beste zenbait webgunetan argitaratuak izan zirena. Plazaratu zituzten datuen artean izen abizenak nortasun agiri nazionala zenbakia eta bizi zen ingurua. Foru gobernuak eta estatuko gobernuaren ordezkaritzak Nafarroan immigrazio arloko gai ezberdinak landu dituzte. Eduardo Santos, migrazio politiketako eta justiziako kontsilaria, Jose Luis Arasti, gobernuak Foru Komunitateetan duten horrezkaritzarekin bildu da migrazio politikak lantzeko. Eduardo Santos Migrazio Politiketako eta Justiziako konsellariak bilera bat izan du Jose Luis Arasti, estatuko gobernuko ordezkariarekin. Inmigrazioarekin lotura duten, administrazioekin egiten ari den topaketen baitan. Bileran, konsellariarekin batera izan da Patricia Ruiz de Irizar, foru gobernuko migrazio politiketako zuzendari nagusia. Jose Maria Ayerdi, lehen ordea, hipotekek kaltetutako kideen plataformetako ordezkariekin bildu da etxe bizitza eskubidearen inguruan neurriak kontrastatzeko. Jose Maria Ierdi Nafarroko gobernuko bigarren lendakari ordea foru komunitateko herri ezberdinetako hipotekek kaltetutako kiden plataformetako ordezkariekin elkartu da. Beraien aldarrikapenak jaso, eta lurralde antolamentuko, etxe bizitzako paisaiako eta proiektu estrategikoetako departamentuak lege gintzaldi honetarako iragarritako neurri ezberdinak aurkezteko. Hoien artean, etxe bizitzako eskubide subjetibori erantzune emateko gizarte alokairoaren eskaintza publikoa bikoiztea edota hipoteka eta alokairoa ordaintzen ez den kasuetan, bitartekaritza eskaintzen duen bulegoa indartzea. Mila beratzi hondera hogeita amaseiko kolpe militarreko amasei biktimen gorpuzkinak aurkitu dira oiakarizketan. Nafarroko gobernuak bakearen bizikidetzaren eta giza eskubiren zuzendaritza nagusiaren bitartez, mila bederatzireun hogeita amaseiko kolpe militarreko amasei biktimen gorpuzkiak berreskuratu ditu. Arantzadi zientzia elkarteko talde teknikoari da, gorpuzkiak obitik ateratzen oiek, iruzkun izeneko lekuan aurkitu dituzte, txulapain bailaran iruñatik amabi kilometrotara. Kasu ontan, aurkikuntza erraistu duena hasierako informazioa feliz etxaleku izeneko herritarrak eman zuen, obia egitera behartu eta eseku lekukoa izan baitzen. Egun hartan, gizon ekarri zituzten eskuak lotuta binaka eta pildotsak balira bezala sartu zituzten lendabiziko borda. Pistola adun batek tiro emanten zien bihotzean eta lurrera erortzen ziren. Eskunean beste, pistola adun batek ematen zien grazia tiroa. Etzait ahaztuko bizina izen artean esan zuen felisek. Obiaren inguruetan sartagudako biktimen zenitartekoak elkartu ziren mila bederatzireun teirurogeita meretziko gorpuzkiak lurrazpitik atera eta berreskuratzeko. Nafarroko Memoriaren Institutuko funs dokumentalak lan haietan egindako argazkei esker eta erakundeak berreskuratutako Jimeno Juria funsari esker, eurtzketaren kokapena zehatza aurkitu izan da. Herritarekiko harremanetako konsellaria na bizitatu ditu induzketak egiten ari den eremua bakearen lankidetzaren eta giza eskubiden zuzendari nagusia Martin Zabalzarekin eta Nafarroko Memoriaren Institutoko zuzendari Josemi Gastonekin batera konsellariak sartagudako biktimen zenitartekoek egindako lana eskertu du duela berrogei urte zuen zenitartekoak desobiratu baizen ituzten hemen bertan. Eskerrak eman nahi nizkieke alaber memoriaren aldeko elkartei hanbat amarkadatan egindako lanagatik. Esan du anagoiok. Guzti honen arira ohiturari jarraiki Nafarroko gobernua gonbidapena luzatu dio hobi edo ehorzketei buruzko informazioa izan dezaketen edozin personari testigantza parteka dezala bakearen bizikidetzaren eta giza eskubiden, zuzendaritza nagusiarekin harremanetan jarriz Paz y convivencia a bilduanabarra.es el bidean. Musika martxan gaztendako jaialdiaren bigarren edizioaren aurkezpena eginda gore goizean gaztediaren etxean. Urriaren laua eta amaikan zentralean eskeniko da musika en martxa Fes jaialiaren bigarren edizioa. Udaleko gazte sailak kudeatzen dituen taldeak parte hartzen dute. Aintzineko urtean, iturrama eta sandu zelaiko zibiboksetan eskenitako eman aldiak aurten zentralean eskeniko dira. Jaialdiaren emanaldian egon dira Arturo Lekun zinegotzia Mikel Uri zentraleko ekoizpen arduraduna, Rut Losada gazte teknikaria eta partea hartuko duten amalau taldetako zenbait ordezkari. Adesoraz, Nakama Planet Still Mad Offensive, izango diren bi itzorduetako bakoitzean bost taldeariko hariko dira, pop, rock, elektronika, sul, indie edo punk, rap edo ska proposamen eta estilo nahi ezberdinetarako. Ostiralean urriaren lauan, Vladimir Kongo taldeak parte hartuko du baita ere, Rauan, Eriel eta Kuni anaiak, Agoan eta Kimera. Urriaren amalauan erreleboa hartuko dute ofensib, adesoraz, nakama planet, mad, eta pensamientos aleo, aleatorios taldeak. Urriaren irutik hogeita laura jokatuko da bigarren ber bertxokabi Sariketa, eta emezortzi bertxolari gazterekin. 2000 amazazpian abiatu zuen Nafarroko Bersozal Elkarteak Berso Kabi Eugenio Arraiza Sariketa, Iruñeko Udalaren eta Eusko Kultur Fundazioaren laguntzarekin. Orduko arrakastaka uspotuta dator sariketaren bigarren aldia urriaren iruan hasi eta hogeita lauan bukatuko dena. Osotara lau saio izanen dira hiru kanporak eta eta finala iruñako beste horren beste gune informaletan. Amabos eta hogeita mar urte bitarteko emezortzi bersolari parte hartuko dute. Bikoteka, sariketak herrialdeko bersolari gazteit trebatzeko eta jendaurrean kantatzeko aukera ematia duxede, bai eta iruñerriko publikoa bere txiki gazteak, berso zaletzeko xedea du sariketak. Bersoa hiriburuko eremu informaletala eramanez. Era berean egitasmo horren bitartez Eugenio Arraiza zenaren figurari gora zarrea egin nahi dio Nafarroko Bersozale Elkarteak. Ikertzaile eta eragile neka ezina kulturgintzaren eta euskalgintzaren alor ugaritan aritu zen Arraiza bestea beste. Nafarroko Bersozale Elkarteren fundatzaile eta lendakari ordea izan zen urteetan. Gainera, Udako Euskal Unibertsitatearen, Nafarra Ateneoaren, Eusko ikaskuntzaren Arturo Kampion Euskaltegiaren eta Karrikiri Elkartearen sustatzailere izan zen, beste egitasmo askoren artean. Era askotako ekimenak sustatu eta babestea xede, Eusko Kultur Fundazioa eratu zuen, bi urtean. Maria Josefa Fernándezekin batera. Fundazioaren egoitzak ematen dio aterpea, Nafarroko berzozale elkartari. Terminal Tabernan Zabaldin eta Mendillorriko antzaragunean jokatuko dira hiru kanporak eta kurriaren iruan, amarrean eta amazazpian urren ezurren. Iru bikotek sei bersolarik hartuko dute parte kanporaketa bakoitzean. Saioa irabazten duen bikotea zuzenean selkatuko da gurriaren hogeita lauan erriko tabernan izango den finalera. Iru bikote izango dira bertan nor baina nor, ondorengoa izango da sariketaren egituran. Lehenbiziko kanporak eta urriak irua osteguna zazpitan terminal tabernan parte hartuko dute, baina tastiz amaia lizagoien ainara ieregi saio alkaiza eta aitor irastortza xabat Pigarren Bigarren kanporak eta urriak amarra osteguna zazpitan zabaldin. Ekain alegre iker gorosterrazu, iratima juelo alazneun txalo eta ekine zapiain Josu Sanjurjo. Hirugarren kanporaketa eta urriak amazazpia osteguna zazpitan antzaran mendilorrin. Mikel Lasarte, Sarai Robles, Endika Legarra, Joanes Ilarregi, etxauna Azkarraga, Patxi Kastillo. Finala urriako geita laua osteguna zeiter ditan erriko tabernak. Lehenbiziko kanporaketako irabazleak, bigarrena kanporaketo irabazleak eta hirugarrena kanporaketako irabazleak. Hemen zortzi bersolariez gain beste lagun andana elkartuko dira sariketak egitas inguruan. Nafarroko gai jartzaile talde arituko da saiotarako gaia prestatzen eta gazteain bat ere hariko da saioak aurkezten. Saioak epaitzeko arduran publikoak ere izango du zeresana horretarako banatuko diren horrien bitartez. Egun, Nafarroko bersolari txapelketa eta bardoak taldekako berso ekimenarekin batera, bersolari gazte eta siberrientzako sariketak dira Nafarroko berso zale elkartaren sustapen arloko egitasmo nagusiak. Txandaka bi sariketa nagusi izaten dira, izeta sariketa Mariano izetaren omenez Elizondon eta berso kabi Eugenio Arraiza sariketa, orain bi urte asitako saioa ordura arte goizuetan egiten zen xalto sariketaren ordez. Sariketak akulu dira herrialdeko bersolari gaztentzat haien berso gintzan sakontzeko eta publiko aurrean trebatzeko aukera ematen dieten neurrian. Gerora, Nafarroan plazarik plaza ibiletako bersolari askok eman zituzten lehen urratsak gaztentzako berso sariketetan. Zerua tarteka laino egongo da eta noiz benka euri egingo du. Gauean eguraliako bera egingo du. Iparra izia indarzu ibiliko da. Arratxalean indarra galduz joanen da eta gauean aldako horri biliko da. Temperatura maksimak nahiko edo nabarmen jaitsiko dira. Ostegun goizean lanbroa eta lainoa agusi. Eguzkitzu egongo da. Goizian goi lainoak ugariak izan arren. Aizea aldako ribiliko da, eguerdian iparraldetik finkatu eta arratsaldean indartu egingo da. Temperaturen minimoak nahiko jaitsi eta maksimoak nabarmen igoko dira. Beatles taldearen tributu konzertu altelatutik eta urte betetze tartako laureun berrogeita mar zati horra gaztediaren etxearen larun baterako gombita erritarrei berrogeita margarren urte betetzean. Iruñak zortzi istripu bir sortu ditu bide publikoan eskala naturalean, herritarrei gogorazteko tasa guztion ardura dela. bi urte eta erdiko espetxe zigorrezkaera eskaera San Ferminetako talde bortxaketako biktimaren nortasuna ezagutarazteagatik. Poru gobernuak eta estatuko gobernuaren ordezkaritzak Nafarroan immigrazio arloko gai ezberdinak landu dituzte. Jose María Ierdi lendakari ordea, hipotekek kaltetutako kiden plataformetako ordezkariekin elkartu da, etxe bizitza eskubidearen inguruan neurriak kontrastatzeko. Mila bederatzireun togeita amaseiko kolpe militarreko amasei biktimen gorpuzkinak aurkitu dira olakaz liketan. Musika martxan gazten dako jaialdiaren bigarren edizioren aurkezpena eginda gaur goizean gaztediaren etxean. Urriaren irutik hogeita laura jokatuko da bigarren berso eta emezortzi bersolari gazterekin.